Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, izan dezagula beti zure grazia, bai aldez aurretik, bai bidelagun, zuk eutxirik on egiteko prest egon gaitezen beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Galaziarrei. Senideok, askatasunean bizitzeko askatu gaitu Kristok. Iraun ezazue beraz, sendo, eta ez sartu berriro morrontzu zarpean. Begira, nik, Paulok, zer esaten dizuedan, erdaintzen bazerate, Kristok ez dizue ezertarako balioko. Berriz ere jakinerazten dizuet, bere burua erdaintzen duena, lege osoa betetzera behartua dago. Zuzentasuna legetik aurkitu nahi duzuenok, Kristorengandik bereizi egiten zerate. Graziatik landa erori zerate. Guk itxaroten dugun zuzen gertatzea berriz, espirituari esker, fedetik itxaro dugu. Izan ere, kristau bezala, erdaindua izateak edo ez izateak ez du ezer balio. Maitasun bihurtzen den fedeak jarri balio du. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Betorkit jauna zure maitasuna. Betorkit jauna zure maitasuna. Betorkit neri jauna zure maitasuna. Zuk hitzeman bezala zure salvamena. Betorkit jauna zure maitasuna. Ez galerazi egi hitzak nere ahoari. Usteon zure erabakietan bai dut ezarri. Betorkit jauna zure maitasuna. Jauna zuekin. Jesu Kriston Evangelioa San Lukasen liburutik. Aita zure jauna. Aldi hartan Jesusek hitzaldia bukatu zuzeu zuenean, farisear batek bere etxean bazkaltzera dei egin zion. Sartu zen Jesus eta mailan jarri. Hori ikusirik farisearra harritu egin zen, bazkal aurretik eskuak garbitu ez zituelako. Jaunak honela esan zion, zuek farisearrok kanpotik garbitzen dituzue edateko eta jateko ontziak, baina zuen barrua lapurkeriaz eta gaiztakeriaz beterik daukazue. Zentzugabeak kanpoko aldea egin zuenak ez ote zuen barrengoa ere egin. Egizue limosna barruan duzuenetik eta orduan dena garbia izango da zuengan. Jaunak esana. Eskerra zuri jauna. Gehienetan Jesus ikusten dugu garai hartako behartsuekin edota zergalarien etxeetan edota garai hartan pekatari bezala konsideratuak ziren etxeetan baztertuak zeudenekin eta modu hortan otorduak egiten. Hain zuzen ere hori leporatzen zioten bere etsaiek. Hau pekatarien etxeetan sartzen da eta haiekin jan eta edan egiten du. Goizezan Jesusi leporatzen ziotena bere etsai batzuk behintzat. Baina bestetan ere, gaurkoan bezala, gaurko evangelioan bezala, Jesus ikus dezakegu farisearren etxeetan ere bai. Eta gaurkoan agertu zaigu farisear batek bere hitzaldia bukatu zuelarik, gonbidatu zuela bazkaltzazu nire etxean. Eta Jesus berdin joan zen. Besteen etxeetara joaten zen bezala, baita ere farisearraren etxera joan zen. Eta honekin ere erakusten dugu halako bere hizkuntzarik eta ez egiten Jesusek behintzat halako jokabidea izan zuen. Orain,
ikusten dugu askotan Jesusek ere halako modu kateketikoan gauzak erakutsi nahi izaten zituela. Esate baterako, larunbata nola ulertu behar zen, ulertzera emateko, adierazteko, Jesusek bere mirari asko eta asko larun batez burutzen zituen. Garai hartako jendeak uste baitzuen larun batean etzela ez dakit zenbat pauso eman behar, eta geldirik egon beharra zegoela, ezin zela deus egin, eta Jesusek erakutsi nahi die, alde batetik Jangoikoak larun bata eman ziela, haiei askatasun handiagoa emateko, atseden egun bat, Jangoikoari dedikatutakoa, familiarekin, lagunekin egotekoa, eta ez haiek esklabuago bilakatzeko. Gainera, erakutsi nahi zien, arau guztiak ez daudela maila berean, eta norbait premia dagoenean, larun bata izan edo ez izan, laguntzea horren gainetikan dagoela. Horregatik Jesusek, bere mirari asko eta asko, larun batez egiten zituen, katekesi bat emanez bezala, halako lezio berezi bat emanez bezala. Gaurkoan, farisear horri beste katekesi bat eman nahi izan zion. Hain zuzen ere, judutarrentzako eskuak garbitzea gauza erlijiosoa zen, bazkaldu aurretik agertzen delako, itun zaharrean eskuak garbitu behar direla, eta garai hartan zauden legalismo hartan haientzako kasik lege guztiak maila berekoak ziren, eta eskuak garbitzea haientzako oso importantea zen. Erlijioak agindutako gauz bat zelako. Horregatik, farisear ura harrituta gelditu zen Jesusek bazkal aurretik eskuak garbitu ez zituelako. Eta ez da Jesus horren kontrakoa zelako, ez zuen horrekin erakutsi nahi eskuak garbitzea gaizki dagoenik, edo holakorik Jesusek ez zuen adierazi nahi inondik ere. Baina ulertarazi nahi zion Jesusek beste lezio bat. Horregatik propio ez zituen eskuak garbitu, eta bestea harrituta ikustean, Jesusek honen hitz egin zion oso modu zuzenean. Zuek farisearrok kanpotik garbitzen dituzue ontziak, baino barrua lapurkeriaz eta gaiztakeriaz beterik daukazue. Ohartzen gera baitere, Jesusek gehienetan modu oso goxoan hitz egiten zuela. Bereziki sufritzen ari ziren pertsonei, garai hartako pekatariei, edo garai hartako behartsuei, edo atzerritarrei, edo zein motibungatik gaixorik zeudenei, Jesusek beti oso modu goxoan hitz egiten zien, hitz suabeak, xamurrak erabiliz, baino garai hartako haundizkiei ordea, Jesusek oso modu zuzenean hitz egiten die, modu profetikoan, ez gutxiago maite zituelako, baizik eta bere ustez horren premia zaukatelako. Arrokerian zauden, soberbian bizi ziren, uste zuten inor baino hobeak zirela, besteen gainetikan zaudela, beste guztiak seinalatuz, haiek perfektoak izango balira bezala, eta Jesusek ez maite ez zituelako, baizik eta maite zituelako garbi hitz egiten die. Modu zuzenean mintzatzen zaie garai hartako farisearrei eta haundizkiei. Horregatik esaten die errealidade hau. Haiek oso itxurazaleak ziren, askotan aipatzen die Jesusek errealidade hau. Kanpoko itxuran bakarra, edo kanpoko itxurari bakarra erreparatzen ziotela, eta barrengoari ordea ez. Eta Jesusek esaten die horrek ez duela balio, ez dela bide zuzena. Barrengoa kanpokoa baino importanteagoa dela. Horrekin ez du esan nahi kanpokoa importantea ez denik, baino ez dela bakar-bakarra itxurazalekerian erori behar. Eta bukatzeko gaurko azken esaldia, hobeintzat nire interpretazioa eman nahi nuke. Esaten dio Jesusek, farisear horri, egizue, edota inguruan zauden guztiei, egizue limosna barruan duzuenetik eta orduan dena garbia izango da zuengan. Jesusek, behin baina goiagotan erakusten digu, bere beak, kristauen jokabidean ezinbestekoak ditugula, errukizko ekintzak, miserikordiazko obrak, eta horiek dira barrendik sortzen diren limosnak. Hau da, pertsona batek mesede bat egiten dionean beste bati, goseak dagoelako, jaten ematen dio, edo eharriak dagoelako edaten,
edo gaixorik dagoelako bisitatzen, ordun hori da limosna emateko modu berezi bat, barrendik sortzen dena. Eta Jesusek gomendio hori ematen die bere garaiko farisear haiei, eta guri ere bai, saia gaitezela barrengo limosna hori ematen. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan bereziki, kristauok danok bat eginik egon daitezen. Jesus hartzai bezala dugunok hartalde bakarra osa dezagun eska dezaiogun jaunari. Eskatzen dizugu jauna. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Carmen Balestena, Peio Sagasti Beltza, Sabino eta Katalina. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Eskatzen dizugu jauna. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Onartu jauna, zure fededunen eskariak eta eskaintzak egizu, fedez eta maitasunez ospatzen dugun eukaristia honek, eraman gaitzala zeruko zorionera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin, Zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu jangoiko al guztidun beti ereko horri. Zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizaria, eta beraren bitartez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek goresten, eta zure santuek bihotz batez bedeinkatzen. Horregatik, guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu poz betean kantari. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hileta Kristu zera bajana, zure gizetorriak Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz,
biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki Carmen Balestena, Peilo Sagastibeltza, Sabino eta Katalina. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkiguarren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zegoetan zera, santua izan beti bezala, eta hor beti zure erreinua, egin beti zure naia zegoan bezala lurrean ere, emaigu gaur egunotako horia, barkatu bezorrak, guk ere bezorrinari bakatzen dion bezero, eta ez duten dira eraman atera bezatu baitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guztu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurearen zurerentzat, zure ospitaren barra horren eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, Zuketen munduko pekatuaren gukik jangoikoaren bildotza, zuketen munduko pekatuaren gukik jangoikoaren bildotza, zuketen munduko pekatuaren nahi dutu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren mairadekoak. Jaunari ez da ezin gaur nire txantzartzeko, baina nesazutak eta zertatuak.
suplikatzen dizugu zure semearen gorputz eta odol santuez janaritu gaituzunok parte izan dezagula jainkozko zure izatean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean.